300.000 boto baino gehiago eman dizkigute udal hauteskunde hauetan eta lata guztiz ere ez dira nahikoak izan gure helburu guztiak betetzeko eta horrela onartu behar dugu. Urrats handi bat egin nahi genuen prozesu honen baitan eta gaurkoa ezin da handia izan. Txikiagoa izan da, zoritxarrez eta horrela onartu behar dugu eta gainera zoriondu irabazi dutenei ere. Gure ustez eta gizalegezkoa da horrela egitea eta zoriontzea dagokionari horrela behar denean. Bestela, egindako lanarekin pozik gaude eta eskertu nahi diegu herritarrei eman diguten konfiantza, baina kasu beste herritarrei botoa eman ez digutenei ere entzun diegu, aditu diegu eta kasu egingo diegu. Badakigu ez dugula guztia ondo egin, badakigu gauzak gaizki egin ditugula, kudeaketan konektatzeko zailtasunak izan ditugula herritarrekin eta espero dugu gaurkotik ikastea. Gurea mugimendu zabala da, gaurkoan sendoa dela ere erakutsi dugu eta badakigu independentziarainoko bidea luzia izango dela eta bide horretan berriro elkartzea espero dugu. Eskerrik asko berriro ere.